Ura, ezinbestekoa da bizidun guztientzat, pertsonak, animaliak eta landareak. Ura edan gabe ezin izango ginateke bizi, baina janaria prestatzeko, komunean eta etxe garbiketa egiteko ere erabiltzen dugu. Gaur egun, txorrota irekitzea edo garbigailua jartzea normala iruditzen zaigu, baina duela 60 urte, etxe askok ez zuten urkorronterik eta ontzi batekin iturri publiko batera hainbat aldiz joan behar ziren egunero. Normalean, lan hau neskek egiten zuten. Baserria, etxe bizitza izateaz gain, familia osoarentzako lantokia izan zen, aurrak barne, eskolatik atera bezain laster lagundu behar zutelako. Baserriaren ukuilua beko solairuan zegoen, non behiak, txerriak, oiarrak eta untxiak bizi baitziren. Ukuilua garbi mantetzea ezinbestekoa zen familia eta animaliaren gaixotasunak saihesteko. Lehenengo solairuan, sukaldea eta logelak daude. Sukaldea etxearen txoko beroena zen, sua beti piztuta baitzegoen. Suaren inguruan, janaria prestatu, jan, barregin, itzegin, lisatu, jolastu, liskarrezan, josi, abestu, denetarik egin daiteke. Komunik ez zegoenez, egunean zehar ukuilu baten ertzera joaten ziren kaka egitera. Gauean berriz, ohe azpian gordetzen zuten pixontzia erabiltzen zuten. Altxatu bezain pronto, aurpegiak konketa batean garbitzen zuten. Orraztu ondoren, ilea zapi batez babesten zuten eta ohera joateko orduan kentzen zuten. Igandero, bainua zatik hartzen zuten azpil batean. Ondoren jazten zituzten amak astean zehar garbitutako arropak. Eta teilatuaren azpian, lastoa gordetzen zuten lekua, ganbara edo sabaia deitzen dena. Ganbara trasteleku bezala eta arropa zintzilikatzeko toki gisa erabiltzen da. Lastoak hainbat erabilera ditu, isolatzaile gisa balio du, beroak goitik ihes egin ez dezan eta animalientzako janari eta ohe gisa ere erabiltzen da. Baserri inguruan baratza dago, non frutak, barazkiak eta lekak ekoizten baitituzten, erritik hurbil, zereal soroak, larreak eta basoak. Arbasoak naturarekin bat bizi ziren, oso ongi ezagutzen zutelako eta ia bizitzeko behar zuten guztia eskaintzen zien. Denda gutxi zegoen eta dirua apenas erabiltzen zuten. Ingurunearen oreka errespetatzen zuten. Esan daiteke herri bakoitza burujabe izan zela. Gaur egun, gu oso eroso bizi gara, gurasoen eta aitonamonen garaiarekin konparatuz, eta lana ere askoz erosoagoa da, baina aitonamonak bizi ziren bezala moldatuko alginateke.